Bueno, hasieran uste baino lasaiago hasi naiz, uste nuen gaurko egunean urduri izanen nintzela, eta saioa hastean agurran pilatola, baina gero lasaitzen joan naiz, eta aski gustora geratu naiz egindakoarekin, naiz eta ariketa batzuetan gora hamarreko txikian edo gora bera batzuk izan, orokorrean nire buru aski gustora sentitzen naiz egindako saioarekin, eta gehiago egiterik ere bazen segurrenik, baina aski gustora orokorrean bai. Kideak ongi, Joanes etorri izan da azken bertso eskoletara eta biziki ongi ikusi dut gaur, zinez pozten naiz beretzat eta bestentzat ere, bai Patxirentzat eta lehenetik azkenera nik uste dut bakotsak altzuena eman duela eta bakotsak bere neurrian edo altzuen einean, baina denek eman dutela zerbait, oroitzeko zerbait, ez? Iruditzen zait niri, bai. Aski ongi zortziko handian eta kopletan, odeiekin. Kopletan ongi, gozatu dut. Gero zortziko txikian, eskas ibiligira pixkat. Eta bakarkakoan ere ireia ez nakien zeatera. Ego nahize ez dakitu, zenbat minutu, pare bat behar ikusiko duzue, hala. Hala, bestela kontent pasatzea, bai. Bai ongi izan dira uste dut saio hon batzu, jendeak ongi reakzionatu du, irri batzu izan dira hori da, beharrezkoena gero. Bai, uste dut batzu, ale hon batzu izan direla. Ikusiko bestei konparatu zea. Aintzinetik onakien nuela ere kristona egiten adako, untsa nintzen, baina nintzen nuen prestaketa izugarria egin. Eta gero bertso aldia intzinatu gara, untsa senditu niz, baina ez besten mailan. Baina niretzat konten nintzen, ez gelditzerik eta beti segitu dut. Nituen ideikipiekin, eta ara. Saioa bera, aski ona atxeman dut, ona atxeman dut, bertsoaldi guztietan eta gai guztietan antzu ideiak ateratzen ziren, eta idei bizki originalak, eta ezautzen ez nituen bertsolari batzuk bat ziren, eta horien mailaz aski agitua izan niz, eta zinez saio ona atxeman dut. Egia astapenean nintzela bate lasai, ustez lasai, baina gero kantatzen hasi beharrian, zaila da beti jauzi hori egitea, ez zela isobera usaiaik publikoaren aintzinean. Baina emeki, bestiak ere lasaiai ziren, eta elgarri laguntzen, eta jendea ere biziki publiko goxoa ginuen, gaur, zinez, eta untsa erantzuten zuten, esuzartak, iriak, gero eta hobek izen ditu, eta kontent, nesaioaz azkenean. Kideak, egia egan nik zutsobera entzuten besteak airielaik. Hain izpentsatzen ze kantatu dutan, eta ondoko lanean ze doinu hartuko dutan edo hola. Baginakien, odei biziki teknikaki eta mailak bat gorago alere gu baino, odei, eta patxi ere freskotasunez betia, eta beti segur teknikan. Eta Joanesek argitu nu, baina erdi argitu bakarrik, eta zeuziz agira elgarrekin, eta banakin gaizela horako gauza batzu egiteko, eta oroak. Egiaren bintzen presorik gabe, beraz azkenean konten saioaz. Ez dut peitorik egin, nahiztenka ideia bat edo biatera, beraz neruraz kontent. Gehiago egitea ez nuen pentsatzen, beraz puntuak eta ikusiz barrako dutzik behar besako edatugu, eta horren bera ikusiko. Eta saio horrekorean nik muntxoatxe manot. Joanes eta muntxo dituen entzunak hola batean eta sorpresa hona. Joanes bereziki, seutarrez, hemen publiko entzinean, plaza egiten du, hemen izaitea maila horretako bertsoariat, txapeketan partartzta aldunak. Eta espero beste saioak ere molde horretako zen direla. Lehenik saio juntaz egan nahi nukina da girua eta jenten aldetik behotarzin animala sentitu dela eta horrek laguntzen dila, ni lehentzen nintzen ziten txapelketa bat eta plaza bat eta ez lehentze bena guti izaniz.
eta sustengu bezala sentitu dut egiazki publikoa, eskuzartak, eta hoi lehen gaizaz, eta egia txapelketa ikusi izan dut beste lekizun baitetan giro hotz batetan, eta holakuetan ez dakit zer den hasi berri izatia, eta gero bestalde bergaiza bertsolaien aldetik ebai. Nik sentitzen nien behar bada jinben olehen izenak ikusik eta ezagutzen behitutut, bazela bi belhainaldi bezala, zunbait gazteago zien, eta nitin dudak egia jaiteko zer egiten ahalgunin alkarrekin, ideien aldetik eta hola behar bada belhainaldien aldetik ezberdin izaten ahalginela, eta azkenin zigarri huntza, zer erran, talde bat bezala sentitzen dela, eta gero azkenin txapelketa hola behita berdia eman postiak, behar da lehen bat eta azken bat, bena zigarri huntza, zigarri gozua. Harrotarzina bazter ustez, izigarri kontent egin dudan naikin, badakiten izala gai hoi beno hobeki egiteko, eman dut banian guzia, eta konten izebaiz, eta azken egunetan, azken agurran egaiten inbezala euken dudan tentsioaekin, konten iz tranquil kantatu izanaz, egin dut hutsak badakit, ohartu niz, poto batetaz eta beste, bena zinez kontent, kantatu dudan guzia, ni behin nintzen. Hoi egiazki sentitu behitut eman dudala.